Arrailean herri nauteriak, egutegiaren arabera. Hasten dira eta beraz goazen Araban Asparren aldera. Musika eta dantza artean, joango gara guztiok batera. Ilarduiatik hasita gero, Eginora eta Andoinera. Pertsonaia asko daude deitzen dira porrero, kontuz ibili zaitezte harrapatuz gero. Apaizartzatxoak izena eta hiriak, senarta emazte gaia eta hautxariak. Ta nola ez amaiera beti izaten da ona, Andoinen erreko dugu lastozko gizona. Zutearen parte dira elkarlanaren garrak, eraberritzen ditugu inauterizarrak. Dantzatu eta ondoren Ilarduiatik bideariekin, porreroen konpainian Asparrenako martxarekin. Ilarduiatik batean Eginoraino helduko gara, gogoekin hartuko dugu zain daukagun txokolata da. Tripa bete eta gero badugu behar dugun indarra, Andoinerako bidean heldu zaigu iluna barra. Azken erronda eta gero gure sermoia nola ez aipa, gaiz guztien erruduna su artean erreko baita.